Txapestu guztartu mirak amairu pasan. Ezelako dira. Zima sartu duzue bakoitzean. Gerrietzen gala. Zergaitik. Espera. A ber, dekozu ez. 3 kaxa ez? Eta zenbat, lehenengo hartu baloiak. 13 baloi hartu. Hori egonez esaten. Ze, dekozu 13 baloi, ez? Esto baietz. Venga. Hor dago zerbait? Bai. Hartu dituzue 13? Uste dut dauzela. A ber, kontau. Ba, besteak fuera, bai? Hori da, gorde horrek leire. Horrek gorde. Zergaitik bakoitzan 3, ez? Zuk dekozuz 13, eta joan bar zara banatzen. Lehenengo bat ona, gero ona, ze bakoitzak euki behar du kantitate berbina, bai? Bakoitzak ja dauka bat, ezta? Venga, urrengoa, a ber. Ja bakoitza deko 2. Urrengoa. Gehiago? Perfecto. Eta ja? Bat sobratzen da, ezta? Eta sobratzen dana zer esaten dugu dala beti? Ondarra. Zatiketaren ondarra, bai? Hori da. Orduan, eta bakoitzan dau 4, ezta? 4 izango da emaitza, bai? Orduan, zuek hemen egin duzuena izan da, zatiketa bat, ezta? Egin duzue 13, zati, zema kaxa? Zati 3. Eta emaitza izango da 4, eta ondarra, leirek daukana, bat, hori da.